Kaixo, txorinetarrok, astelenon, gaur bai, zigor, gaur bai egun borobila. Gaur ere. 100. programa. Ni badakizu beti kontra egiten duela, nik iratsargailua jartzekotan jartzen dut, eta 59, ero, laurak eta bat. Olako zara? Beti, eta 31, ero, eta 29, holan, erdiak ez da, ni beti pixkat muitu inberraz, ero alde batera, ero bestera, eta honekin be, gaur egun, oso ondo, bihar 100 bat. Bihar 100 bat, bixar ospatuko borduan be bai, baina gaur 100. programa astelen gozoa, da? Beraz, bueno, ospatzeko, bi egun hauek ospatzeko, nik ingot tartatxo bat. Ikusten osagaiak errepikatzen diela, azukria bi aldiz doia, arrautzak be bai, mascarpone gazta be bai, baina, bueno, tarta bat osatuko dugu, azken aldixean egin ditugu gaztatartak, bueno, baina nauen gaztatarta sagarrakin izen, no? Hori, sagartarta eta gaztatarta uztartze hori, eta gaur ingot berdina, bueno, tiramisuarekin edo, gehiago izango da gaztatarta bat kafearekin. Kafe gaztatarta bat, edo horti joango da. Bai, bueno, azkenien, tiramisua be bada gaztatarta bat, ez? Bai, mascarpone auka, arrautza, bai, bada. Bai, bada, horretik, baina, da, ez daukala, gaztasapore gutxi odoko, mascarponea neko gazta leuna da, ez? Hori da. Beraz, bueno, nire proposamena horti joango da. Nik gaur fruta berezi bat ekarri dizuet, eta ingo dituguna da, olako musika eta marakuia mokadutxoak. Hau, egia esan, larun batean balioko zigun hor, esaltzen duna ostiralean, hau, behar indiezu bikotea izan bai, marakuia, ero pasioaren fruitua, ero baita horrela, nik hola fruit de la pasión, hola ezagutu nuen Frantzian, aurreneko aldiz, eta, bueno, gaur txorinen ekarri dizuet, eta berarekin holako mokadu erraz bat ingo du. Ondo, beraz, bi gozo, bi aukera, eta lehena horrela joango da. Robot baten gaietak kafe hautsakin birrinduko ditu. Gero, gurin urtua gehitxu, nahasi, eta molde baten oinarrian jarriko. Hau paperakin bilduta dauela. 8 minutuan, 180 gradutara erre. Bitartean, esne gaina, azukria, gaztakrematxuak, arrautza eta mascarponea birrindu, eta kontu handixakin gaietan gainean jarriko, 45 minutu gehixau. Gorringoak azukriakin eta amaretoakin nahasi, eta Maria bainuan jarriko, 64 gradu hartu arte. Gorringoak arrotu, apur bat zuritu, eta gutxinaka mascarponea gehitxuko, krema bat lortzeko. Ostu eta gorde. Eta behin, tarta hotza dauenean, kremakin apainduko. Listo. Orduan izango da, gaztatarta bat. Eta tiramisuan ikutuak zelan gehituko ditukun? Azteko, oinarria beti normalian gaztatarta baten, edo gaztatarta danek ez daukie gaieta oinarria. Baina aukitzen da bienak, aukitzen da gaieta eta gurina. Gurina jarriko dugu urtzen. Eta honek, emongotza, kafean ikutua edo, kafe hautsakin. Hau da kafe disolbagarria, ez da kafe hautsa... Bai, ez da kafea eotuta. Hori da, ez da kafea eotua. Baizik eta kafea hautxe, disolbagarria hori, aurretan egiten duzuna kafea... Eta bapatean kafea, magia bitartez. Zuk ikusi ezo, ez dakite, sare sozialetan da badabiltza, kafea eiteko modu bat, nun zu gabe eiteko. Bai, dalgona kafea, hori nik txori... Ez, dalgona, ez. Ez, zein. Biteli, ez. Zein. Gurpilak bizikleta ipusteko katxarroarekin... Barkatu? Hartzen zu, zure kafetera betiko, hartuko, azaltzeko hobeto, Hemen daukau. Asmoa da. Kentzen diozu hemengo tutua, hemengoa, klak, hau deko, hemen hau da balbula, ez? Kendu egiten diozu, hemen ura sartzen duzu, eta hemen sartzen duzu bizikleta pusteko pitorroa hemen. Lotu, eta hemen daukazu, esan dezagun, infladoria, betiko infladoria. Kafia eta sartzen duzu normal. Karo, zuk hemen aizea sartzen azten zara, presioa sortzen duzu hemen barruan, dala? Beroa honek irekiten duenean presioa sortzen da eta ura goraka doa. Presio horrekin hemen kafea atera iten da. Teorian. Ez atera iten da, eta gertatzen da. Baina kontua da, kafe hori hartu du infusio bat ez dugu sortu. Hor, hotza egon da. Atara dio kafeari bere saltza ero bere zuku guztia. Zigor, hori denboran arabera, bakitzu entxe oso modan dauela, olako leku modernotan eta espezializateko kafietan eta cold brew deitzen da kafe mota bat. Hotza. Eta da, kafea hotzean infusionatua. Hau da, orduan, kafealeak edo, kafe eotua, ez dakit aleak edo eotua dan, euste dituzte uretan, 24 orduz oskailuan, emototze buelta batzuk, eta hori infusioan orduan, ataratzen da kafe bat, nortasun pila batekin, oso potentia, eta jendea jantza gustatzen gako. Nik proba ditxudanean,
ez da nire kafe estiloa, baina holan eramaten denez, ez dakit behitu aiziana, ez da sekula entzun. Hau da, azkenean notza, nik gure etxean amamak eta beti egin jau, esaten da, galtzerdian hartu, eta ura berotzen jarri, han bota 3-4 koilarakada kafea hotza, gero 2 atzikorianak, utzi hor pixkat infusionatzen, sua itzalita zegoen, eta ero, irestontzi batetik, telaskotik, irabazi. Baina horre berua hartzen, saben? Gure belaunaldiakin gauza asko desagertuko diela, ez? Komertzio batzuk, eta gauza asko, ze bakarrik jende nausixak eta joaten die. Atxikorian salmentak hor jetxiko diezen, nik atxikoria bakarrik, amama Juanitari ezagutzen dut baina gaztiedan inobez ez dut ezagutzen atxikoria erosten da nik. Nik ezagutzen dut gazte bat, nire ama, honikoan, amama titulua badalkan nire amak ere. Gure amak, honikoan, eta egia da, zu badakizu, aman etxera zazenean, kafia dauka, eta nik gustatzen zait, nire aman kafia, eta bere neurria dira 3 kafeanak, 2 atxikorianak, eta egiten du dauka honek, nola di, tantaka botatzen duena ura goitik, betikoa olako kafetera badauka, eta gure etxean oindik gure amak atxikoria erabiltzen du. Guk, onartzen dut eset. Orduan, ez dakit, badakit, ateratzen dela horrekin, sistema honekin kafea, baina, eta beltza ateratzen da, baina nik uste dut, epelduta, ur beroa erabiliko bagenu hor, ez dana ikusten da urrotza ero beroa botatzen dion. Hala ere, ibili beharren, desmontatzen katxarrua, sartu hor, infladora, eta ez da izan, gaz pixka bat, elektrizitate pixka bat, beroan gastatzia, ez dakit ez, inbertsioa ez da txarra. Eta bestea Patrik esan duena, jakin da, hola hartu behar duzula kafea, da egunero beratzen jartzia, egun batetik bestera kafea, ez? Hori, hori hartzea. Hemen txaingo, ingo ja oinarrixa, hori gurina, gaietak, betiko izango zela, eta kasunetan bebai, kafea purtsu bat. Orduan hau, oinarrixan jarriko. Hau erabiliko. Hora, ez da izango, honek deuka gehiago gastatartaldera, tiramisura baino, ez? Tiramisua gehiago ukiko dauz, gero mascarponea sartuko nahasketan, eta gero olako mascarpone krema bat eta gorringo krema bat ingotzau apaintzeko. Ez dakit, aukera bat izango zen, gaietak biharrian olako zuletia bizkotxo batzuk erabili, tiramisu handako erabiltzen dinak, horrek kafian bustitxa, zaboiarri ero deitzen dienak, ez? Erabiltzen horrek bizkotxo horiek egiten dituzte, eta azkenean egia da, tiramisuak, ez da neko histori modernoa dauka, esan dezagun, itzein esan du berataz, tiramisu esan nahi duela altzan azazu, ero, beti afrodiziakoa denan moduan ero saltzen zan, ze azkenean kafea dauka, izena hori nahi du esan, baina, horre esatez dute burdel inguru batean ero asmatu zala, jatetxe batean, eta azkenean dauka kakaoa eta kafea. Eta horre badira holan, estimulatzaileak ero, eta izenak berak hori esan nahi du, altzan azazu, ero indartu nazazu. Asteburuan San Valentin izan danez, zuk frutaren pasioa danik altzagarria. Ondo. Baina beretan, hor, teoria ezberdina da, baina batzuk bat da, tartan da, Trebizoko hanburdelen inguruan, hango jatetxe batek eskaintzen zuela, gizonak ara jun baino lehenago jarteko tarta hau, eta, indartzu joan daitezen. Indartzu. Hori da, baina bestela, beste osagaiak, ez dauka azukrea, arrautzak eta mascarponea, gero, kakao hautza gainetik botatzen zaiola, kafea, eta batzu botatzen diote patxarra bai ero ez. Amareto patxarra izaten dena normalean, ez dala derrigorrezkoa. Ezin dara bota ero berez ez dara mana, eta errezeta askotan ikusten da esne gaina. Jendeak hau da betikoa, ikusten dute holan oso krematxu geratzen dela, eta zeiten dute, hartu eta esne gaina bota mascarponeari horrekin nahasi eta horrekin eman testura. Baina berez da, arrautza gorringoak arrotuta, hori, mascarponeakin nahasi eta ero zuringoak arrotu egiten dituzu eta biak nahasi eta horrek ematen dio haize krematxu puntu hori, ez? Oso, beste errezeta karbonara bezala. Norbait ikusiko zuen saltza zuri bat eta zango zuen, hau esne gaina da. Eta horrekin zema gauza, zema moldaketa. Baina hori errezeta guztiekin, Patri, guk ostialean hemen ez dakit Tailandiar bat erongo zan ikusten guk ostialean egin duena, baina esango zuten, agian eskua burura bota zituen, esan zer egiten ari dira bi hauek.
Bueno, guk egin du gure erara. Hori da, gure erara. Eta, bueno, gazta tarta hau, edo betegarri xabe bai, gure erara egingo. Horretarako, 6 arrautza dauzkat, 180 gramo azukre. Eta gero, 3 gazta desberdin jarriko ditugu. Daukat, alde batetik. Hau da, gazta krematxu ondua, batzukoran potetxotan da saltze dituzte. Hau da, gazta krematxuak... Kamen berrekin desti izaten holan bara, urdina, gazta urdina, eta holan zaporez berdin. Orduan, dauka, onduan zaporia, gero daukau mascarpone gazta, eta gazta krematxua, hau, hori, ogixakin eta erabiltzen dana. Beraz, horrek 3 nahaziko ditut, lehenengo hau, ondo nahazikot. Oso ondo. Eta hemen, nahi izan ezkero, vainilla putxo bat, edo, esne gaina bebai botako zau, beraz, goxu atarako da, hori zi. Oso ondo. Kafea eta hitz egingo du pixka bat. Gaur kafea, kontatu izan du, Etiopian nola aurkitu zen ero uste da, hartzai bat juntzala bere hauntzekin, eta ikusi zuenean bere hauntzak landare baten fruitua jaten zituztela, ikusi zituen, saltoka eta holan energi puntu batekin, ez? Eta, historia eta politia da gaina holan kontatuta, ez? Hartu zituen hasi horiek, gero, probatzen hasi zien infusioan da ez dakit zer, eta ikusten dituzuten, ostra, honek, pentsatu lehenengo pertsona, guk nien ez goratzen noiz hartu nuen kafea zeniek uste dut oso txikitan ja gure txian ohitura zeola, kafe zenia. Hau da, hau kafea eta hau esnia. Oso pixkat argitsua, baina ni txikitatik ezautu kafe zenia hartzea etzian. Nik oin, batez ere, ez dakit, lurreri emango banion kafea auskal luze gertatu, ja berez muitua bada, ez dakit noren aldera atera da. Baina, sukatzen zion kafea, kafeinakin? Edo deskafeinatua? Guk kafein hartzen genuen, beti deskafeinatu esan azmetzen. Eta, zu badakizu, deskafeinatua badaukala kafeina pixka bat. Hau da, edari alkolduna moduan, badakizu, eguneko uste zero ez daukatela, zerbait badaukate honek aragardoak ez daukatenak. Badau, alkohol gabekoa eta gero zero, horrek zero dauka, zero. Deskafeinatuak, pentsatu, katilu bat 250 gramokoak, dauzka, uste dala, 4 eta 12 miligramo bitartean kafeina. Kafe normal batek izate ditu 100 eta 200 bitarte miligramo. Orduan aldea badago, kriston aldea batetik bestera, baina kafeina pixka bat badauka. Orduan, kontua da. Eta kafeinana, badakizu batzuei hartzen dituzte kafeak nahi dituzten beste. Hartu 4-5 kafe, gabeko 10etan kafe bat hartu, oian sartu, eta loseko. Eta beste batzuk eguerdian hartzen dute, kafea usaindu egiten dute, eta kafe hartu dut, eta hori genetiko egi da. Bai, ez hori gorputz bakoitza ditotza eraki. Bai, baina familik zekusia dauka. Hau da, zure familian badago norbait kafeak asko eragiten diona, aukera handia dauzkazu zuri ere kafeak asko eragitea. Hala ere, suposatzen dut, hau izango dela, dena bezala, ez? Oitzen bazara hartzen, baina zuri tokatzen bazaizu, ez dakizu, hartzen duzula pixkat eta kriston eragina egiten dizula, eta ez duzu gehiago, ez ara, esaten duzu, gustatzen zait, baina ez ditut hartuko ez dakitzen bat, begira nola jartzen naizen batekin. Nik uste dut kontau notzula behin, nik kafesalia, banaz, kafe bat hartzeko, ez dakit, hastian behin, bi astetik behin, lagunen batekin, baina egunerokotasunean ez, eta behin tokau jaten nire eskontzako gonbidapenak emoteko, geratzen nintzen 10etan lagun batekin, eta 12etan beste lagun batekin. Da orduan... Eta biekin kafia. Karo, eta biekin kafia. Eta batean, eltzen azetxera, da, karo, esan eskontzatik, 15 egunera edo. Eta esaten atzan da, eske, daukat, holakoa, jantxietate puntua dau. Nau, urduri, nau super urduri, baina ez dakiz egatxik. Eta ez hori da kafiagatik. Danek, ze izango da kafiagatik? Eta kafiagatik, omen zen, orduan, horrezkero hartze dutenean bat hartzen dut, eta beti goixian. Nik ezagutu dana da, eta hori zenbat lagun dauzkazuen ere, agian, tabakoa utzi dutenak, eta esatu nola ikusten dituzun, ostra, tabakoa eta ospinduta. Nik ezagutu, nik azkenean kafe asko ez ditut hartzen, baina 2 egunean, bi. Venga, bat egoizean da ez dut eguerdian. Arratzaldean ez dut hartzen, baina gertatu alda eta ez dit ezer egiten. Nik haueko 9etan bat hartzea, eta ez dit, eta lo seko nago. Baina bai nabarituna hartu nuen eta kendu iziaten denbora baten kafia. Bai. Urren, 2 egunetara buruko mina. Bai, Eta ni, lagun medikua bere galdetu nion, hau zegatik, majo, hori da tximinua. Claro, zure gorputza zure gorputza ohitu da egunero bere kafeina dosira, eta oin bapatean, kendu indiezu, eta esate dizu, txikito, nun dago hemen goizetako kafia? Nun dago eguerdiko kafia?
Eta nik, orduan, ikusten dudanean norbait lagune bat tabako utzi duela, eta dagoenean holan pixkat, ze batzuk egia da jartzen dela, esate duzu, ostra, ulertzen zaitu zenik, beste maila batean suposatzen du, kafearekin, sentitu nolan, ongi eza, ero buruko min pixka bat, eta pasan hori, kafea, berzula gorputzak. Hori pasatanako nire kuadriako bat medikua da. Bai. Eta orduan guardiak itxe itxunean urgentziatan, itzen ditu ez dakit, bastian bi edo. Bai. Eta, azkenean denbora luzez egon bidie, esna eta erne. Eta orduan bertan hartze ditu, gabak eta aguantatzeko, 2, 3, 4 kafe ez dakizen bat. Bai. Eta berak esaten dau, gero, berak egunerokotasunean kafea ez dagoela hartzen. Orduan bere gorputzak, ez da dutzala, atzo, 4 emon sustasun. Gaur bape, bixar bape, gero urrengo egunean 4, eta horrek kalte itxotzala, urrengo egunetan. Olako, bixamona balitzen zela, baina kafeinakin. Labekuak, deitu itxozta, alarma jozta. Eta hemen, azkenean, turmisa pasadotzat, dana hobeto biltzeko, bale? Osondo. Beraz, ontxe, labeko gaietai, hau gainetik botako. Indute oin kafearekin, ikerketa bat indute, 20 urte egon dira, 98tik 2018ra, 40.000 pertsonak egin zuten ikerketa bat, bai? Eta kafea no sartzen dozunan arabera gehiago eragiten dizula, azkenean, konpuesto batu bioaktiboa dauzka kafeak, ez? Aha. Eta konturatu dira goizean, indute ikerketa izan da, batzuk hartzen zutela bakarrik goizean kafea, bai? Eta listo. Beste batzuk goizean, eguerdian da arratzaldean, hau da, egunean 2-3 kafe, eta beste batzuk bat ere ez duten agertzen. 20 urte ondoren, emaitza hobeak eman ditu osasun aldetik goizean bat hartzen zutenak, ezer ez zutenak hartzen, eta 2 hartzen zituztenak baino. Orduan, antza, kafeak eman aldizkigun, gure gorputzari ematen dizkion, onurak goizean hartuta kafea bakarrik, gehiago egiten diola, egunean, ze batzu ez da, ona bada, 2 hartuko ditut, eta jazta, antioxidatzaileak eta gauzka, eta kafea, ez da, txarra. Ez, eman ditu emaitza hobeak, bat hartzen zutena bakarrik, 2 bat ere zutenak hartzen baino. Eta hor, arazo kardiobaskularretan eta baita, onurak eman ditu, egunean bat hartzen. Bat. Horregon ziren oso modan bebai, ez dakit ni nerabian nintzenean, zeuzenak pilula batzuk kafe berdearenak. Da zien, kafeak zitxun antioxidatzaile danak, hor sartu da jendeak hartzen zitxun, hori, aktibatzeko, kafea hartu biharrian, ez dakit ondokan jendeak hartzen ditxun edo, aspaldi zutela entzuten. Kontua kafeak zerbait badaukala, lehen barratxo energetikoak Etiopian asmatu ziren, eta horiek zeuzkaten kafearen ale helduak eta gantza, animalien gantza, erabiltzen zituzten bolatxo batzuk, eta horiek jaten omen zituztela, egun batzuk hortik joan behar izaten ziren, jaki energetiko moduan, gaur egun, zein ekoizla handiela? Etiopia bebai. Ez, Brasil. Ez? Brasil, txikixan ez da hori. Hori da. Bota, Mikele. Ebentxe, atara dugu gaztatarta, oinarrixa, kontu handi zibilibidea, ze oinarrixa bero dau, orduan ikusi duzue, koiara handi batekin jarri hotela nazketia, eta ontxe, labera bueltatukot, 45 minutu inguruan. Zuen labian arabera, gero, geixo eskatzen batzue beste posteko 10 minutu sartu jozue. Beraz? Hor, gaztatartak eta ikusiko zen egiten dituzten hauela bekoak, eta ateratzen danean holan blu-blu budin baten moduan. Orduan, etxerako bada eta inungo konpromisurik ez badago, eta norbait etxea etorri behar, animatzen dizuet holan pixka bigun, hori erakutziko dizuet denborak gero eta gehiago egiten baituzue, zenbat mugitu aldan hori, barrutik, oso gutxi usten baduzu egin gabe, erori inalda. Asko usten baduzu, ez zaizu eroriko, ondo moztuko duzue, baina egia da, krematxu puntu hori lortu nahi baduzue, neurri hartu behar zaio. Eta hori zein egiten dizu? Begiak asko egiteak, batzuk lehorrak ateratzeak, besteak likido egiak, eta hori egia da jatetxe batean askarra hartzen dela egunero gaztatartein behar baduzu. Horan ikasten duzu, bai. Zure etxeko labia ezagutziak, bai. Gaur egun nik uste labe gehienak antzekoak dira, nahi esan, lehen ez da txokoetara, elkarte gastronomikoetara jote zara, eta horre bai direla labeak, bakoitzak aita batekoak eta ama batekoak. Eta hor, segun gazak zenbat erretzen duen, ero gutxia, ero gehiago, baina gaur egun digitala diren, elektronikoak hartu eta jartzen dizu 180, nizuko asaltzen dut gehienak, 5 gradu gora bera ibiliko dira, baina 180 dira. Besteetan,
Bueno, fede handia izan behar duzu, eta han jarriko dizuan txokoan jute zarete, 7 da 200, 8 220. Vale, eta gero ikusten duzu, bueno, nik asteburuan izan dugu hor Andra Marine baskari bat, eta inzituzten olako empanadia antzeko batzuk, mexikarrak, kriston lana hartu zuten, eta Etiopiako alderatea zaizkio. Bai. Eta denbora gutxi sartu zituzten, baina beltzak atera zian, beltzak. Eta nik behitzen nien hona aldamenetik, eta bikotia bat abesti bronka bat, esan dizut, ez da bizit, ez du gure jakin, zer da, gazanakin, hor bai, zure etxekoa baldin bada, puntu hartuko diozu, baina bestela besteekin, gaur egun digitalak direnak, kakotxen artean, normalian 5 gradu gora bera, denak antzera. Hori da. Urrengo pausua, Biteli, bota? Urrengo pausua. Ontxe ingo, hau mascarpone krema edo gainetik jarriko duguna. Horretako, 3 gorringo jarriko ditut, gutxi gora bera 60 gramo gorringo dienak, 50 gramo azukre, eta amareto, xupito bat. Orduen tarta gaur dena niretzako. Bueno, igual mentxe gero alkolak disolbatu ingo da, alkola lurrunduko da. Ez du lurrundu horre izango da, eta egia da, bitu, hau, tiramisua egiten mauzu, tiramisuaren errezetetan, temperatura zaiozetan eman behar, egia da, epela badago, lehenago arrotzen da eta errezago, baina egiten badugu, hau, merenge suitzu egiten dugu moduan, hor, Maria Bainoan jartzen duguna, egiten dugu, ze batzuk esaten dute, baina horrek arrautza gorringoak gordina da dauzka. Bueno, honekin, kakotxartean, erdi pasteurizatu pixkat kozinatu ingo dugu, eta somorrotxo batzuk seguru aurretik eramango dituzuela. Orduan, esne gaina arrotzeko hotzotza egon behar da, gopor bat baldin badukau izotzakin azpian hobeto, baina arrotzeko nahi badugu arrautzak, zuringoak eta, hor, epela. Gu, hosteleritza eskolan, egoten ginen plantxa onduan, ze eskuakin arrotu behar zen, hori erakutsi zuten teknika betikoa, eskuakin arrotu behar zen da, izerdi patzetan hori arrotzen nahi ginen bitarte. Bueno, hemen txaukau, temperatura, honek ez dakit, zagatik bera itzen dau? Karo, dagoelako hotzagoa. Hori, hendik, arrotzako hotzagoa, kanpoan dekogun girua baino. Bueno, jarriko Maria Bainoan, eta 64 gradura heltzen danean, kendu ingo, mascarpone gazta gehitxu, eta segitxuan, arrotuko. Zigor hau, 36 graduan dau, 64 gradura arte, emango itxu segundutxo batzuk zuentzako, guretako igual minutu pare bat, beraz, segitxuan gatoz bueltan. Bai, 58, 59. Ja pinartzen denen temperatura zen, ez dago gelditzerik. Hori da. Bueno, Patri, legunean, ostialean ikusi zen du, niri animalatzen naizela gauza probatzera eta hori, arrain salda, arrain sopa, arrain saltza berezi hori dastatu nuen, eta oin, ez da egiten entzun duzuen, baina horti bolo-bolo dabi, kafeari gatza botatzea. Hori guk ezautzen genduen lehen bezperan hartu, norbait kriston ajiakin zebanean da, ezin zuenien botakain, hartu eta kafia gatzakin, koiaraka da goun bat eta hartu, hori eraten zen duen, da, gero etortzen zen hor zen, Vesubioren erupzioa, kanpora dara. Bueno, oin, aurkitute, bakizu, mingotz puntua kentzeko guk jendeak azukrea botatzen dion hortan, gatz pixka bat botata, baina pixka bat, ez da koiaraka da bat, pixka bat botata nazi, eta efektu berdina egiten diogu. Orduan, kafeare, hau da, mingotz puntu hori kendu egiten dio. Claro, zuk irakurtzen duzu hori, ikusten duzu hori eta esatuzu, hau probatu garra daukaz. Bueno, onartzen dut, funtzionatzen duela. Benetan, pixka botanion eta nabaritzen zen ikutu bat zeukala, gatz ikutu bat zeukala, eta ez dizuet esango gozo ikutu eman ziola. Ez da gozoa, baina bai mingotz puntua kendu inziola. Eta esan, ostra, berezia da benetan, eta daude bi teknika, batzuk egiten dituzte. Kafea egiteko garaian, hemen kafea botatzen duzun ontzian ero, gatz pixka bat horren hasi, eta gero infusioa egitea bera bakarrik, gatza eta kafea eta jatatzen zaizu, ero, zuk pixka bat botatzea. Nik animatzen zaituzte probatzera, baina pixka bota, gutxi. Eta ikusiko zuen, ona da hola. Hala ere, hau esaten dute, deirela holan, kafe mingotzak eta zein edienak. Robusta, eta hone dienak, kalidade gutxiago kafia potentiagoa direnak eta horre dira mingotzauak, ez?
hoiekin, kafe on batekin, berez ez du behar ezer. Baina, nik hemen kafe ona izaten dugu, arabika erakoa, eta gu hortan niko sibarita gara txorienen, eta bota diot pixka bat, eta egia esan, niri atsegin egin zait, ez dut esan nahi, etxean ingo dudanik beti, baina noizean bai, eta kuadrillakoei froga nahi duten beraiekin esperimentatu ezer esan gabe. Hau da, egingo ditu kafiak, gero eramongo diet, eta aber ze esaten dute. Eta ia esaten dute. Bai, ni ate onduan jarriko naiz badezpada. Hori zigor, ni Vietnamen egon nintzenean bidaiatzen, han badauzki 3 kafe oso bitxia edienak. Bat da salt coffee, hau da kafea gatzarekin, kafe gazia. Ja, basaukaten Vietnamen hori ez. Bai, eta bestia da, gaur inbidoguna, eurak deitzen dutela egg coffee, hau da, arrautza kafea. Eta antza, gerran geratu ziren, esne barik, ze esnea oso garestixa esan, eta ze zaukien arrautzak. Da orduan, kafean arrautza, arrautzan kafea da, tiramisu antzeko bat. Azkenean dia, holan, arrautzak gorringoak, arrotua eta sukrearekin, gero kafea jatze hotzia, holan, Maria Bainuan kafetan hartzen da benetan bitxia dala. Bai. Oso bitxia. Eben txau, film paperakin tapatuko dugu. Oskairu eramango dugu. Betxu, labekuei, falta jako 45 minutu. Horra izuei luze ingo jatzu, gainera gero osten utzi bida. Beraz, bueltan etorriko gara, gure, kafe gazta tarta honekin. Oso, no? Gorringoak gainetik jartzera. Ez dakit, aurkitza egun txokolate apurtxo bat gainetik jarteko, bestela kafia jarriko tiramisu bat izango basan bezala. Eta zerbitzatzera. Ni txuria dauka nahi bozu txokolatia, gero nire postre errezetan behar dut. Vale. Balio badizu hori dauko? Hori ikusten zu tarta, zerake artisaua dala. Etxean egin Etxean egin jakoa. Azkenian, honei tarta, binako tarta eta botatan jakona da, koiaraka da tarto almidoi edo irina, apurtxe bat egonkorraua itxeko, honek ez dara maizebez, beraz, barrutik askoz be krematxua geratzen da, eta gero itxurian be, igual zabaldu itxen da, baina, guretzen seinalia, ona da. Hemen txe, krema, mascarponea, eta rautzana, gainetik jarriko dugu, eta gero gure taldekide baten urte betetzean, hemen txe, bonboitxo batzu basauzen. Eta hau ekarri dut gainetik. Hori niri esan? Zuri esan, geixau dauze. Seguro? Beltza desagertu ziren, zeitxuan. Ekarri zaituen, beltza fiun nintzen dien nolan bapatian. Txurixa be desagertu ziren nahiko askar, Bai, txurixa ekarri zazan. Txurixak etzen jun ikusi, hain askar joan ziren. Bai, bestela, hemen txe tiramisuakin eta pasatzen den bezala, kakao hautza, horatxe apurtxe bat hautxestatua, eta listo, eta espadugu zeba ukitzen, kafeak bai ziur ondo geratzen dela, ez? Bai, kafe disolbagarri bat botatzen bai azkenean, kafe ikutua ematean nahi diogu, eta bestela kakao aukeran bai, hemen hau nahiko gozoa izango da, ez? Orduan erabili, hau kakao utza dana, berez, mingotza dala, eta azukre faltarik ez dauka, eta bai ematen diola kakao zaporea ikusgarri horrek. Ia, Baina, holan, hau da, nola da? Gotele holan asmatu zen. Lehen egoten ziren holako, etxeetan da, pitxadura txikik eta egoten ziren, da, estalitzen zen, rirra, eta gero esan, zer da, hau, estilo ibizenkoa. Gotelea jarri baina, suertatu batzuk entzia. Bai, kendu dut, bai. Usteot hori izan zen oindala 23 urte, eta oindik sudur zulotan hautz hori gehatzen zait, eta ostra, holakoetan, hautzian ibili zain inoiz, nik arnasa sudurretik hartzeko ohitura daukat, eta, gero hor gehatzen da hori dana. Gotelearekin okerragoa da. Batzuk esaten dabe, hori moda danak bueltatzen die. Ostras, nik goteleakin ez dakik bueltako den, Bai, daude goteleak eta gotelea, bitele. Daude gotelea batzuk, olako handia diela, ematen diela, mendikateak ematen dituztela. Eta beste batzuk, txikitsua, fina, eta badago papel bat, ez, gotelearen itxura erolan ematen duena, eta... Ez dakit hori txarragoa dan. Kentzeko errexagoa. Horre daukana ona da, ez aizunea, aspertzen zarenean biteli, hartu, papelak kentzen dozu, eta listo. Listo. Listo bai, gure gazta, kafe, tiramisu tarta, zelako krematxu, zelako politxe. Horrela esan da izana, eta lemonian, nola, hau pataia esan zen nola izena, berez nola esan bere izena, luze-luzea geratzen zen. Kiutai pastai. Honekin, Gazta tiramisu kafe tarta. Azkenean bi baten. Gustatzen gatzura aukera, zigor, koiara haundixa. Beti, bai.
Horre, esaera bat dau erderaz, hande hononde, koiar hande. Bai, koiara hundi, bai. Da gure bonboien taldekideak esango zaren bezala. Keba, oso txarra. Digo, zene bat. Gero hau. Eta joan atara, ekipo. Etxera eraman biko da, ez? Bai. Bueno, eta segitxuan. Krematxua puntuan. Eta hau, altzagarriakin, esan dugu, ez? Bai. Eta ontxe frutaren pasioa, espasioaren fruta. Alegia. Musikak marakuja kremarekin mokadutxoan. Eta, ikusi dudan, nola egingo duan esan, ze ez dauka duen borreik eta honek lan pixka badauka eta horrela egingo. Marakuja, arrautza gorrinduak, arrautza eta azukrea lapiko batean jarri eta 85 gradutara berotu. Gopor batean gurina eta txokolate zuria jarri eta marakuja beroa gehitu. Ondo nahasi eta ostutzen utzi. Krema honekin musikak bete, merenge pixka bat gainetik jarri, gainerre eta zerbitzatu. Orduan, gaur marakuja ekarri du. Lehenengo aldiz txorienera marakuja erabili dugu, baina fruta bera, aurreneko aldia da ekartzen dugula, eta ingo honekin holako ingres krema bat. Orduan, moztu, eta hau da, hasiak holan dira barrukoak, eta bitu hemen errez atatzen da. Hor ikusten daia barruko ikusitxa, eksotikoa dara. Ez da hemengua. Horrek ez dauka zer ikusirik gure zagar da madarixekin. Ez deko, inungo zer ikusirik, eta kolorian ez. Hemen, hau, mintz hau, emoten badiegu, mintz gorriska hau pixkat azidoagoa da. Osa, berez badauka bisitasuna marakujak, baina hau hartzen badiogu, gehiago ematen digu. Bestea gozoagoa da. Bi marakuja mota dauz, bata da morea, zigorrek erabiltzen dagoenan, geixau da gozogintzarako. Eta gero dau marakuja bat laranja kolorekoa dela, eta ura da azidoagoa. Erabiltzen da gehiago, sukuetarako, eta horako irabeketarako eta, fruta bat originala behintzat, badala. Eta fruta denda batzuetan gaur egun aurkitu dezako, nik hau fruta dendan erosi dut, eta batzuetan aurkitzea badago. Jendea hasi da holako fruta berezia noizean behin erosten, merkeak ez dira, konparatuta gure hemengo frutekin, baina normala da moduan. Eta gaur, hau erabiliko du. Orduan, hemen, ingo duna lapiko batean, edo kasuelatxo batean, arrautza bat, beti aldala kraskatu, azukra eta jarri baino alinau, arrautza kraskatu, oskolen batero zerbait egiten mazaiku, kentzeko. Bi, arrautza gorringo, azukrea eta marakuja krema. Hemen gutxi gara era 100 gramo da dauzkat. Eta hau nahazten jungo naiz, eta 85 gradu hartzen dituenean, ostutzera. Ostutzera, gurinarekin eta txokolatearekin, ze gantzak maite ditu. Maite ditugu, bai. Eta gainera horrek ero emango dutza, ez? Gure krematxu puntua ingles kremai. Fruta hau marakuja Hego Amerikatik dator, Peruko Amazona solan eskualdetik, batez be, bereziki. Eta bere izenak, atentzioa ditzen dozku, ze marakuja deitzen da, baina guk pasioaren fruitua bezala ezagutzen dugu. Ja, nik horrela ezagutu nuen lehen aldiz, eta gehiago egia da, hori izan zen, 93. urtean, eta gero, hemen, ez dakit, ikusi dut, olako zukuak eta olako bere zaporearekin, baina ez dut sekula berarekin lan egin. Hau ez da frutak, hori ez, pasioa ematen dauelako, edo lehen aipatutako zela die jaki horrek? Afrodisiak. Ez da... Tiramisu hau ez da, honek ez dizu ezer altzatzen. Ez da horako arrazoiengatik, baizik eta Eliza kontu arrazoiengatik. Bai. Hau, misiolari jesuitek jarri zotzien izena 17. mendean, ze, marakujan loreak, eurei gogoratzen zotzien Kristoren pasioan simboloakin. Hemen jarriko argazkixa eta gehia da, loreak baukala forma berezi bat, eta badauzka arantzak eta koloriak eta formak, eta Kristoren pasioan simboloa, eurendako berdina zan, orduan geratu zan izena, pasioaren fruta bezala. Hau da, espazioa maitasunetik ikusita, baizik eta Kristoren pasiotik. Eta esan dututen bezala, bi desberdin dauz, larai eta morea, baina biak dira oso aberatsak A eta C vitaminan, eta nik pentsatu gaur, zuk niregatik indozula, C, esaten dabe gainera, haurdunaldirako oso gomendagarrixa diela. Hori ikusi, sartu nintzen, eta lehenengo gauza beratu, zer fruta dira haurdunaldirako oberenak, eta marakuja, eta zen, venga, honekin postrea, ja.
Brasilen asko erabiltzen da, bakitzu, aurdun zauzenian edo lehengo 3 hilabetean, etortzen gatzula holan apurtxoa, bihotzerria, da nauseak eta deitzen dienak, jendiak Brasilen hau horretako hartzen da. Brasila, ekoizle nagusixetan. Guk amama eta izeko eta ni beti entzuten nien, bikoti aurdun zegoen, da gero garagardoak erateko, esne gehiago emateko eta. Garagardoa? Garagardoa esne gehiago emateko. 0-0 izan piko da. Nik sekula, gehiago esango izut, hori esaten zidatenean, bai, 0-0 bazegoen, baina sekula ez zuten aipatu 0-0. Eta hori nik askotan entzuntet, eta garagardo, 0-0 gaurrenetan da, baina esnea gehiago emateko, bai ez. 83 gradu eman ditu, hartu ditunean, eta behitxu nola loditu dan, uste hau irakiten utziko baina genu, mostu ingo zan. Ez badu nahi mostea, ero ez arrizgatzea, hartu almidoi pixka bat gehitzen dugu, eta holako gozogile kremantzeko bat ingo du. Oin hemen, bizi nazi, eta gure krema listo izango genuke. Ze ona. Honekin beteko ditugu, musikak, alberretxikoak ero almibarrean egon badauzkazue, gabonetakoak hor bategon bateukingo zuen indik etxean, hemen daukazue, postre original bat hor erabiltzeko. Oso, da jesuitak aipatu ditugula, zela ez aipatu 1766ko matxina da. Zein izan zen? Zozu ezagutzen, hori askoitxa eta aspetxea artean gertatu zen, eta egon zen matxin zabalan kontran, matxina da bat. Horti atorritza matxina da? Bai, matxien kontra, asko pentsatzen da ben, bera izan zala, berak iraultzak gidatu zauena, baina ez, iraultza zauen bere kontra. Eta matxina da hori, azkenean goseteak egin zauen, eta gariaren garestitzeak eta jauntxoen espekulazioak. Azkenean, dana presixo zigotzen zen, eta horren atzean zein zauen, politikari hau, matxin zabala. Eta orduan, egon ziren olako burrukak, eztabaidak, bilerak, nun gauzak erabakitzen ziren, eta matxinen kontra egin ziren. Eta, hor, politikan bakitzun norek zaukan pixu asko da, jesuitek, eta hor zame Loiolako basilika da, hor estanda egin zauen 1766an. Eta baita, gaur egun egila da, matxina da hitza erabiltzen dugula. Enekin horti zetorra da, bitxo. Horti, bitxo. Gaur beste zerbait ikasi du. Legunean Maria, judua eta zitzegin genuen Maria bainua, nola nundi zetorren jatorria eta guk gaur ingo du Maria bainua, baina guztiz alderantziz. Ostu nahi dugu azkar krema hau, eta zein ditu hemen izotza jarritugu urarekin, eta ezerrez, hau krema hau ostutzen danean, jarriko gure musika beteko ditu, merenge, hemen dauka merenge suitzarra. Hau da, 75 gradutara epeldu dut azukrea eta zuringoa, gero arrotu dut, eta hemen merenge suitzar bat daukagu, eta honekin apainduko ditugu gainetik, gainerre, sopletarekin, eta zuekin gaude. Honek oraindik egia da, gure pazientzia izango genuke. Pixka gehiago lodituko zen, hotz-hotzak geratu eskero, baina horrela ere, holan begoxo. Geratu alda. Eta induguna, aukera daukazuen izan eskero musikarekin, edo bestela dago katillo batzuetan jarri. Eta hemen, merengarekin, esne gainarekin ere, inaldiozue. Claro, hau egia da, gainerra egiten badugu politxo bat geratzen da. Esne gainarekin ezin da gainerra, hori, intzazu froga nahi bauzue, eta ondo ateratzen bada esan. Baina ez da atarako. Ez dut uste atarako dan. Eta gainera, baliabide hau, bada aprobetxatzeko horrek, gabonetako sextan toka batzun musika data, ez? Hor buelta ibiltzen dela. Bai, eta gainera, merengue hain dugu zerekin, bi gorringo ikusi duzu ere baile ditugula, beste zuringoak, gorringo hienak, azkenin dituna. Hori da. Holan kolore pixkat emango dugu, epa! Distantzian, espada. Hori telebistan agerteko. Bai, efektu. Berez ez da egiten, baina dia gu telebistan dauzkagun efektu espezialak alegia. Adimen artifizialak sartzen gabiz. Horrekin erabaki dut, nahikoa dela, ze txorienen 3 estintore holan zuhiltzaile badauzkagu, baina ez ditugu erabili nahi. Eta hemen dauzkazue gure musikak marakuia kremarekin. Zigor, hartuko labana da
Ikusteko zelan geratzen diren, zer ditik. Bai, bitu, horri, itxusien hori da. Bai, krema egia da, leun pixka geratu zaio. Krema nahi duzu probatu marakuiana, hemen gehien hartu duzu. Hemen musikan zapore izango du. Eta eroko, bizi puntua marakuiana, azido puntua. Hau da fruta, Oso goxua, bai. Baina freskua, lan freskua, baina gozoa. Beraz, gitxa da, poste denak ez dira holan pixutxuak izan bir, baizik eta, badauzela poste harinak eta goxo-goxua dira. Bakarrik laro eta marramo gurin gehitu dizkigu. Eta azukre pila bat, Detaile bat. Gero fruta purtxo bat. Hori da. Beraz, bihar martitzena da, gaurko 100. programa bete dugu, bihar 100 bat. Bihar ere borobila, 100 bat. Bat, 0 bat. Bauka, horrek izango du golako simbologian ero zerbait, baina kontu da, txorien izango duzuela, gu hemen izango dela, Agur.